Nik aukeratu duen liburu hau, Frida Kahloren biografia bat da. Eta aukeratu dut Fridaren informazioa jakin nahi nuelako. Iruditzen zait oso liburu interesgarri eta polita, eta irakurtza gomendatzen dizuet. Gainera liburuan kontatzen du berak bizitakoa, berak sufritutakoa, eta nire ustez gomendagarria da, zeratik baloratu beharko zen Fridak egin zuena bere bizitzan. Liburu honek ere erakusten digu nola eta zergatik hasi zen Frida margotzen, eta dena hori gonbidatzen dizuet liburu hau irakurtzea. Agur!